Zure burua zaintzea, mugikorra begiratzea bezain erraza izan daiteke. Txosten klinikoak, emaitzak, hitzorduak, tratamenduak, txertoak eta osasun txartel virtuala? Dena leku berean. Sartu modu erraz, azkar eta seguruan, behar duzun guztia kudeatzeko, zauden tokian zaudela. Osasun karpeta pertsonala, zaintzen zaituen konexio bat. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.